Lehenengo aldia da ere bai, ez bakarrik hemen jardunaldi bat egiten duguna obra eta gero, baizik eta nik uste dut lehenengo aldia dela euskaraz soilik egiten dugun jardunaldia egiten dugula hemen elkargoan, eta bueno, espero dut azkena ez izatea. Ez, eta euskaraz geroz eta gehiago entzutea elkargoan. Badakit gauza askotan oraindik lan asko dagoela egiteko zentzu hortan, baina bueno, lanean ari gara. Horretan, beraz, eskerrik asko gerturatu zeaten guztioi, eta bereziki unai, honea etortzeagatik. Hasi baino lehen, gustatuko litzaidake pixkat testu inguruan jartzea, zergatik antolatu ditugun etxebizitzaren inguruko jardunaldi hauek. Zeskae, dakizuen bezala estatu mailako arkitektoen elkargoak batzen dituen elkartea edo, bere konpromesua erakutsi zuen, unai hitzak erabiliz etxearen korapilu hau askatze bide hortan, eta beraiek ere eraberean IUA, International Union of Architects nazioarteko foro horretan parte hartzen dute helburu berdinarekin. Bertan identifikatu zituzten oztopo, etxebizitza eskuratzeko hainbat oztopo, zentzu hortan batzuk oso lotuta, noski, hirigintza eta arkitektoen lanaekin, eta beste batzuk maila ekonomikoan edo politikoan agian eragin handiagoa izan dezaketenak. Eta denok dakigun bezala, ondorioetako bat bada, arazoa oso konplexua dela, ez dela kausa bakar batetik eratortzen, eta ez dagoela irtenbide bakar bat, eta ez dela epe laburrean konponduko. Hori da, ondorio nagusienetako bat, nik uste denok iritsi garela horretara. Eta bai aipatzen zuten, lurralde bakoitzean diagnostiko berezitu bat egitea komeniko litzatekela. Eta zeskaen etxebizitzaren inguruko lantalde bat egintzen bezala, ondoren beste kolegioetan hainbat lantalde osatu dira, eta Euskal Herriko elkargoan ere osatu da etxebizitzaren inguruko lantalde bat. Baina lantalde hori osatu baino lehen, 2025ko aurten hasieran apirila inguruan, otsailean kasu honetan, Eusko Jaurlaritzaren etxebizitza eta hiri agenda sailak Euskadiko hirigintza eta etxebizitza foroa eratu zuen. Eta bertan, elkargoak parte hartzen du, era aktibo batean, 2 mailetan. 3 mahai osatu zituzten, lehenengo maila lurzoruaren erregulazio eta simplifikazio burokratikoa tratatuko zuena, bigarren maila eraikuntza sektorean modernizatzearen inguruan, eta 2 horietan elkargoa parte hartzen du, eta 3. maila lankidetza publiko-pribatua sustatzearen helburua dauka. 3. maila horretan, ekonomiarekin erlazio gehiago daukaten hainbat elkarte eta parte hartzen duten. Foro horretan elkargoko representante batek parte hartu zuen, eta beste batean bik, eta hainbat informazio helarazi ziguten, baina gure kezka pixkat bazan horrelako gaiak tratatzen ditugunean elkargoak hainbat arkitekto iritzi ezberdineko arkitektoak biltzen dituen heinean nola transmititu dezakegu iritzi edo ondorio amankomun bat. Eta bere garaian idatzi bat egin zen elkargoaren izenean, eta hor gure kezka izan zen pixkat nola egin iritzi zabalago bat lortzeko. Eta hor kokatzen dira, hain zuzen lehenengo jardunaldi hau, eta antolatu ditugun beste hainbat jardunaldi. Hasiera bat da, Unairena lehenengoa da, etxearen korapioa nola askatu liburuaren aurkezpena, bigarrena erabilera lagapena, erosketa eta lokairuz gaindiko bizitza aukera, izenburupean antolatu dugun jardunaldia izango da, hurrengo astean 6 ere bai, hemen bertan egingo duguna. Beste jardunaldi bat azaroaren 20an burutuko dugu, turismoa eta hiria izenburupean, Hondarribin burutuko dugu, eta hainbat gai tratatuko ditugu, turismoak hiria nola eragiten duen, baina baita pisu turistikoen inguruan ere arituko gara, horrek ere eragin zuzena bai dauka arazo guzti honetan. Eta abenduaren 2an oraindik zehaztu gabe dago, baina Javier Buronekin ideia da, tailer bat antolatzea, goizean zehar. Beste kontu bat daukagu mahai gainean, ez dutela aipatu, eta da etxebizitzaren, lurzoruaren eta hirigintzaren arloko premiazko neurriak osoko bilkuran presaz eztabaidatzeko lege proposamena.
Ez, dakizuen ez 2025ko ekainean Eusko Legebiltzarrean erregistratu zen, eta urgentziazko neurri asko planteatzen dituzte, teorian epe berehala burutzeko helburuarekin, ez? Eta nahiko kezkak sortaratzen zizkigun hor agertzen diren hainbat kontu. Nik uste bai dokumentu hau eta bai beste hainbat elkargoa eta profesionalen artean eztabaidatzekoak direla, ez? Hor dago ere bai, 2006ko legea, gero ere galderaren bat hortik handoa ere bai, eta beste galdera bat hemendik joango da gero, baina aurreratuko naiz. Adierazten dute legedi hontan, urgentziazko legedi hontan, planteatzen den lege proposamenen zioen azalpenean jasotakoaren arabera, non egungo testuingurua deskribatzen den etxebizitzaren eskaintza urriak eta eskaria berriz gero eta handiagoak izateak prezioen gorakada dakarte. Eta euskal gizartearen zati handi batek zailtasun larriak ditu etxebizitza eskuratzeko. Lege proposamenaren testuan, bertan jasotakoaren arabera, argi ikusten da premiazkoa dela neurri integral eta strukturalak hartzea, egungo bizitegi larrialdiari buelta emateko, eskaintza handitzeko berehalakoan ezarrita. Batez ere, etxebizitza babestuaren eskaintza, modalitate guztietan, eta eraginkortasunaz babesteko etxebizitza duina eskuratzeko eskubidea. Beraz, aipatzen da, lege honen helburu nagusia edo zioa aipatzen duena, edo arazoa sortu duena dela etxebizitza eskasia. Eta hein handi batean neurri gehienak doaz eraikitzea erreztera. Eta askoren artean, eztabaidetan argi ateratzen ari da eraikitzea eta etxebizitza kopuruaz gain, badoela beste hainbat arazo konpondu beharrekoak. Orduan, gehiago luzatzen ari naizela uste dut, baina kokatu nahi nuen pixkat testu inguruan jardunaldi hau eta urrengoak egongo direnak. Orduan, liburuarekin hasiko gara, Unai aurkezten hasiko naiz, eta zuri kurrikuluma badakit buruz, baina hemendik nuen apuntatua. Arkitekto doktorea da, eta Euskal Herriko Unibertsitatean hirigintza eta lurralde antolamenduko irakaslea agregatua ere bai. Zuzendari ordea izan zinen eskolan ere bai, hainbat urtetan, EH Bilduko politikaria, bai legebiltzarkidea, eta baita Gasteizen zinegotzi gisa, eta askotan Gara egunkarian ere bai kolaboratu duzu. Etorri honea duela gutxi publikatu duzun, etxearen korapioa nola askatu liburua aurkeztera, UEUK argitaratua, eta egia esan da, muin handia dauka, asko ateratzeko hortikan, korapio hori denon artean bateratzerik dugu, edo behintzat pixkat askatu. Lehenengo galderarekin hasiko naiz, ez da zehazki agian liburuaren muinean sartzen, baina pixka beranduago sartuko gara. Baina liburuaren hasieran aipatzen duzu aurkezpenean liburu honen zergaitiak eta bere asmoak pedagogikoak eta kritikoak direla. Baita aipatzen duzu neutralitate falta dagoela, partziala dela, eta bulkada ideologikoak izan direla ere liburuan. Ezin da eskutatu argi dago, zure ideologia EH Bildu alderdiarekin, erabalderrokaturik dagoela, zinegatzi eta legebiltzarkide izan zaren ninean, eta zure ezagupenean ere bai, hirigintzako arkitektura eskolako irakasleranak, eta lan profesionalar ere bai, eragina izan dute, noski, zure jakintzan, eta hemen ikusten. Arkitektoen elkargoak egonik, eta galdera karlo profesional eta teknikotik zuzendu nahi honetan, lehenengo galdera hortik handoa pixkat, arkitekto lanak eta politika. Ulertu daitezke era independiente batean, edo ezin dira banandu, gure lan profesionala eta politika. Planteatzen dituzun neurriak arkitekturarekin lotura dutela esan daiteke, era zuzen batean, zein da arkitektoen lana planteatzen dituzun neurri askotan, badirudi horregian badola beste neurri asko, eta zein paper jokatzen dugu edo jokatu beharko genuke arkitektok politikan. Kaixo, atxalde on guztioi eta eskerrik asko gonbidapenagatik elkargoari.
elkargoaren Gipuzkoako delegazioari eta bereziki Oianari, ezta. Bueno, oso pozik hemen egoteaz, nire liburua aurkeztera natorkizue, eta, bueno, aldera oso potoloa da, ez? Ni ez naiz hau sartzen esatera, arkitektoek, politikarekiko grina edo interesa edo izan behar duten, ezta? Nik uste egon daitezkela profesioaren alde asko, badaude arkitekto batzuk egongo direnak bere bizitza osoan proiektu txikiak egiten eta etxe bizitzak eta igual esain txikiak eta pixkat ikuspegi arkitektonikoan besterik gabe zentratzen eta oso ondo iruditzen zait, baina niri, ez dakit, igual klaseak ematen, eta gero, noski, politikan sartu nahi zenez, pixkat irekitzen zaizu mundu bat, eta konturatzen zara, askotan igual klasean aipatzen dituzun zenbait kontu, oso lotuta dela politikarekin, ezta? Bueno, politikaia hitza tik dator, eta beraz, hiriarekin lotura daukan horrekin, ez? Beraz, nik uste gure kasuan oso lotura handia, eta ez kasualitatez politikan dauden asko arkitektoak dira, ezta? Izan da Bilboko alkate izan da arkitektoa, orain Zarozkoa arkitektoa da, egon da baita ere, bueno, leku askotan egon izan dira arkitektoak, eta ez baldin badaude lehen lerroan, bigarren lerroan, askotan egoten dira bereziki udal mailan, ezta? Nik uste aholkularitza ematen eta barretan, nik uste hemen zaudeten batzuk horretan ari zarete. Ni klasetan esate baterako, aipatzen nuen, Bentaberriko, ez dakit, etxe bizitza babes publikoko etxeak, ze interesgarria diseinua, Xabier Unzurrunzagak egindako eraikinaren fatxada, ez da, lotzen Bienako zera estiloa zeukaten etxe batzuekin, eta gero konturatzen zara, barruan dauden personak, alokairuan daudela, eta Blackstonek erosi dituela etxe bizitza horiek. Alegia, ostras, eta gainera zorua da Jaurlaritzarena. Osea, hori, gelditu zaitezke aspektu arkitektonikoan, eta ze eliza polita dagoen patioan, eta ze bitxia den, eta ez dakiz zer, baina nik uste arkitektok joan behar dugula pixka tarago, nik uste herritarrok, orokorrean, interesa izan behar dugula gure gizartean gertatzen duten gauza guztiekiko, eta gure kasuan, arkitekturarekin eta bereziki hirigintzarekin lotura dauden gauza guztiekiko, nik uste ezinbestekoa dela sensibilidade bat izatea. Guk hartzen ditugun erabaki askok eragina handia daukate gero herritarren eguneroko bizitzan, eta zentzu horretan nik uste horretaz jakitun behar izan gara, eta badaude erabaki batzuk, nik esaten dut, liburu hau ez dela saiatzen neutrala izaten, neutraltzat jotzen ditugu zenbait erabaki, esate baterako neutraltzat jotzen dugu, etxe bat erostearen truke desgrabazio batzuk izatea, EAN, baina pixka bat gehiago sakontzen baduzu, konturatzen zara, Espainiar estatu osoan, garela autonomia erkidego bakarra, eta horren atzean dagoela ideologia bat, daudela ideia batzuk, eta hori ere ez dela neutrala. Horregatik esaten dut, nik ere proposatzen ditudan, proposatzen saiatu naizen soluzioak edo lantzeko bideak ez direla neutralak. Hain zuzen ere, saiatzen naizelako iraultzen gaur egun dagoen egoera. Igual gehiagitxo esatea da, baina hori saiatzen, hori egiten saiatu naiz, liburuarekin. Ondo atera zara, aldera. Bueno, aipatu pixkat, zintzan legedi honen helburu nagusia, edo, helburua baino zindan jatorria, ez? Etxe bizitza urritasuna, edo eskaintza urria dela. Uste duzu eskaintza urria dela etxe bizitza prezioen gorakada dakarrena? Etxe bizitza eskari eskaintza binomioan tokio duela uste duzu, edo beste realitate batetara erantzuten diola, uste duzu? Orokorrean, etxe bizitza garesti dago, etxe bizitza gutxi dagoelako. Nik esaten dudana, da etxe bizitza gutxi dagoela, baina etxe bizitza merke eta iraunkorra, alegia. Zenbait politikari eta ekonomialari, eta segurazki arkitekto ere bai, ari dira esaten, gehiago eraiki behar dela, eskaintza handitzeko, eta nik esan nahi dudana da, egia da, baina eskaintza hori ezin da izan edozein etxe bizitza motatakoa, eta gainera, behar ditugun etxe asko, jada eraikita daudela. Igual, bi nabardura horiek ematen dute txikiak, baina oso handiak dira. Esan nahi duana da, behar ditugula etxe merke eta iraunkorrak, eta ja pixka bat, eramaten ari naiz, esaten ari naizena, liburuan defendatzen dudan tesi nagusietako bat, eta da, Hego Euskal Herrian alokairu sozial oso gutxi daukagula, konparatzen baldin bagara, hobeto dauden herrialde batzuekin, ze herrialde dira horiek? Beti aipatzen direnak, Austria, Herbehereak, Danimarka,
hor, alokairu soziala parke osoaren 20%tik gora dago. Zergatik daude hobeto? Etxeak pixka bat merkeago daudelako hemen baino, eta soldatak desente altuagoak direlako. Beraz, hango herritarrek egin behar duten esfortzu ekonomikoa etxe batera iristeko, hemengoa baino askoz txikiagoa da. Eta zentzu horretan hobeto daudela, orduan begiratu beharko genuke zer egiten ari diren ondo, ezta? Beraz, nik uste dut horre aurrera pauso batzuk eman beharko genituzkela, beraz, eskaintza falta bat dago? Bai. Eskaintza hori edozein etxe motarena da? Ez, da etxe jakin bat, da merkea eta iraunkorra. Eta gero, dana eraiki behar da? Nik ez dut esaten, nik hemen adibidez defendatzen dut zerbait eraiki behar dela leku batzuetan. Hori eskerreko politikari batzuek esaten dut ez dela beharrezkoa eraikitzea, nik uste baietz leku jakin batzuetan, baina eraiki behar da beste modu batera. Eta ez Adreioaren burbuian egin genuen bezala, barra-barra, zoru urbanizagarri erraldoiak eginez, gutxienez ni Gazteiztik nator, han egin izan ditugu 3 auzo erraldoi, Zabalgana, Salburua eta Aretxabaleta Gardelegi, ekin dira 40.000 etxe bizitza inguru, oso denbora gutxian, egia esak kudeaketa oso ona izan zen, baina, birrindu egin da hiriaren erdigunea. Osea, igual ez naiz gehiegi horretan sartuko, baina uste dut eraiki behar badela, beste modu batera eraiki behar dela, modu doituago batean, igual gero sakonduko dugu horretan, eta baita ere, behar ditugun etxe asko, merketa iraunkorroiek, jada eraikita daudela, baina beste gauza batzuetara dedikatzen ari garela. Zu ja luzatu duzu, adibidez, burura etor daiteke, pisu turistikoa da erabilera bat, beste zerbaitera bideratzen ari dena, ezta? Baina, badaude beste zenbait kontu, badaude etxe hutsak, badaude egoera kaskarrean dauden etxe asko. Zentzu horretan, nik uste bai dela eskaintza eta eskariaren arteko arazo baten emaitza, baina nabardura garrantzitsu hauek eginez. Aipatu duzu, orain asko eraiki behar baldin bada, eskaintza handitu egin behar dela eta eraiki behar dela, baina toki jakin batean eta modu jakin batean, ez? Piskat bueltatu eta urgentziazko dekreto proposamen honetara. Hemen bultzatzen den neurri gehienak bada zuzenduta gehiago eraikitzera, ez? Eta azkarrago eraikitzera, ez? Eta hainbat tramite eta desagertarazteko azkartasun hau areagotzeko, ez? Badakit dokumentu hau aztertu egin dezula, orduan aldi guzu agian zure arriskuren bat ikusten bai duzu dokumentu honi, edo kezkaren bat, edo zure iritzia eman. Bai, lehenengo kezka izan da formarena, forma aldetik Jaurlaritzak berak egin du lege proposamen hau, lege proiektu bat bezala tramitatu beharko litzatekena, baina nola ez dituzten txosten prezeptibo guztiak jaso nahi, eta esate baterako lurralde antolamendu eta hirigintzako batzordearen iritzi negatiboa saiesteko, zer egin dute? Haien bere legebiltzar taldeen bidez tramitatu, bai? Orduan ez da lege proiektua, da lege proposamena, ematen du tontakeri badala aldaketa, baina horrekin saiesten dute txosten perceptibo mordo bat jaso behar izana, eta horietatik batzuk negatiboak izan zitezkela susmatzen dut besteak beste ingurumen arloarena, ezta? Ze hemen ere ikutzen dira zenbait kontu ingurumenarekin ere lotuak. Beraz hori formari dagokionez, baita ere esango nuke lege hau idatzi duela abokatu urbanista batek eta enkargu hori eta ordaindu zaiola diru publikoarekin, baina gero tramitatu dutela EAJak eta PSek legebiltzar taldeek beraiek egin izan balute bezala. Nik hau publikoki esan dut eta ez didate kontrako eraman legebiltzarrean bertan, beraz, horrek ez du esan nahi arrozea daukadanik, baina nik uste hortik zerbait badagoela. Eta gero edukia nahiko kezkagarria da. Nik uste asko aipatu dela edabideetan, babes publikoko etxeen kopuruak murriztuko direla 20% zoru urbanizagarrian, badakizu oraintxe bertan, etxe guztien 75% izan behar dela babes publikokoa, hemen jetxiko da 70%. Beraz, 15 puntu portzentual direla 120%, ezta? Zentzu horretan, nik uste erosten ari direla EAJ eta PSE Laferren kurba famatuaren bersio urbanistikoa. Zer da Laferren kurba? Neoliberalismoaren ideologoetako batek, zala Ronald Reaganen aholkulari ekonomikoa, marraztu zuen zerbileta batean, ez talako kurba bat, esanez, zergak jetxi zitezkela neurri batera, eta hala ere rekaudazioa igo, ezta? Hori, ekonomiaren munduan frogatu da gezurrezkoa dela, baina Jaurlaritzaren
ideia da, babes publikoko etxeak jetxiko ditugu, eta hala ere, babes publikoko etxeak gehiago lortuko ditugu. Zergatik esaten dute? Esaten dute hori, zenbait operazio urbanistiko geldirik omen daudelako, zenbakiak ez zaizkielako ateratzen promotorei. Orduan, horretara dator aldaketa hori konpontzera. Beraz, hor, plus bat, bonus bat ematen zaie eraikitzaileei. Beste bonus bat asmatu dutela eraikitzaileentzat da 10% horrela gehiago handitu daitekela eraikigarritasuna. Izendatzen baldin bada operazio urbanistiko bat lehentasunezko jarduera moduan. Lehentasunezko jarduera moduan izendatzen bada, hori udal batzak erabakiko du, gobernuaren proposamenez, hor zenbait kontu operatibo egongo dira, eta tresna berri bat asmatu da hori garatu alizateko, deitzen dena lehentasunezko jarduerako proiektua, eta besteak beste, 10% bonus bat emango zaio, zoru urbanizagarrian babes publikoko etxeetan bihurtuko dena, alegia, 10% hori ez da izango etxe libreetan, baizik eta babes publikokoetan, baina hiri lurzoruan, ahaztu zaie, testu hau egin dutenei esatea baitare babes publikoko etxeetan joango dela. Beraz, nola ahaztu zaien, etxe libreetan joango da 10% bonus hori. Hori gutxi ez balitz ere, proposatu dutena da lehentasunezko jarduera proiektu hoietan egitea plangintza, alegia, kalifikazio zehatua eta kudeaketa dena aldi berean, dokumento berdinean, eta gainera horrek aldatu dezake plan orokorrak esaten duena 10%. Ez dakit hori oso ondo nola neurtuko den, eta horrek suposatzen du nire ustez, orain arte ezagutzen dugun hirigintza plangintzaren, ez dakit eriotza, baina bai iraultza ikaragarria ekar dezake. Ze, arda daiteke esate baterako auditzakular bezalako zoru urbanizagarri bat, izendatu lehentasunezko jarduera, horrekin automatikoki 10% etxe gehiago egin daitezke, beraz 3.500-etik 4.000-ra igoko da, gutxi gora bera, eta gainera egingo da plangintza eta kudeaketa aldi berean. Aurkeztuko da udalean, eta aprobatzen bada aurrera. Horrek ere, arkitekto txikientzat ere, arazoak ekartzeaz gain, karo, nik uste, alako lehentasunezko jarduerak egongo direla promotora handien esku, dauzkatenak arkitektuak haientzat lan egiten, karo, egin behar badezu plangintza, eta kudeaketa aldi berean, segurazki kudeaketa jarriko da plangintzaren gainetik, da benetan garrantzia daukana, eta nik uste, orain arte hirigintza askok egin badugu Excel batekin, orain hemendik aurrera, Excela izango da nagusi, ez? Nik uste, badauzkala zenbait gauza oso kezkagarriak alde horretatik, eta auditzakularren adibidea jarri dut ez kasualitate, zeren eta uste dut beste zenbait aldaketa ere datozela auditzakularren oinarrituta esate baterako. Ingurumen organoa orain arte Jaurlaritza da. Hemen esaten da udala bera izan daitekela. Hori ja esaten dute legez kanpokoa izan daitekela, ze Europak esaten du udalak ezin diola bere buruari baimena eman zer egiteko, ez? Alegia, instituzio batek ezin diola bere buruari, eta halako zerbait halako zerbait proposatzen da. Zergatik esaten dut auditzakular, zeren eta plan orokor berriaren aurrerapenaren gainean ja eman da ingurumen iritzi bat, Jaurlaritzak eman du, eta esan du espresuki, gomendatzen da auditzakular ez dadila garatu. Karo, iritzi negatibo bat jasotzen dute, legea ausartzen da, eta beraz orain udalak berak emango dio iritzi positiboa bere buruari, ezta? Eta gero gainera, auditzakularren badaude zoru batzuk kutsatuta amiantorekin, hemen ere, horren aurrean, esaten da, naiz eta ez iritzi, txostenak esanez ja ez dagoela kutsatuta lurzoru hori, jarraitu daiteke garapenarekin orain ez bezala, ezta? Beraz, nik uste, aipatzen ari naiz auzo zehatz bat, igual ere baita ere Donostian gaudelako, baina ez bakarrik horregatik. Nik uste, neurri handi batean, daukatela hor, ointxe bertan Donostin dago etxeen azken erreserba hori izan daiteke, Antondegi desklasifikatzen bada, eta Denis Itsasok berak esan du, lurzoruen legea aldatuko badute, ez dala Gasteizen arazoak egon direlako, esan du Bilbon eta Donostin egon direla, eta Bilbon oraintxe bertan plan orokorra begiratzen badezue, 2022an aprobatu da, berria, eta ez dago zoru urbanizagarririk, ez dago. Beraz, Donostin daude arazoak.
Nik uste ez duela esan zehazki auditzakularrengatik egin dugu hau, baina nik uste puntuak lotzen badituzu, halako zehosera ateratzen da, eta hau erabiliko dute hemendik aurrera beste leku guztietan, eta nik uste nahiko kezkagarria dela, hemen zaudetenok hirigintzan ari bazarete, lehentasunezko jarduera hauek, benetan datoz, iraultza bat ekartzera, ikusiko dugu ze zentzutan. Horrengo galdera pixka etortik handoa aipatu dezunarekin, urgentziazko neurria, ulertu daiteke behin-behineko zerbait izango aliz bezala, baina kezka ere bada, zenbateko iraupena edo zenbat denbora geratzeko dagoen eginda plantamentu hau, eta honek ekarri barko lukeen 2006ko lurzoruaren eta hirigintzaren legearen berrikuspena. Edo zein da ordena, edo agian lurzoruaren legea, ja debatean egon barko litzateke eta han txertatu beste neurri mota batzuk eztabaida sakonago baten ondoren. Lurzoru legea ja aldatzen da, orain aipatu ditudan zoru urbanizagarriko estandarrak aldatzea edo erreserbak aldatzea lurzoruaren legearen aldaketa bat ekartzen du. Nik uste dut lurzoru legea aldatu daitekela zenbait puntutan, baina ez dut uste zoru urbanizagarriko estandarrak aldatu behar zirenik. Nik hemen proposatzen dudana da, hain zuzen ere, hiri lurzoruan dauden estandarrak aldatu behar direla, baina ez txikira, baizik eta handira. Esan nahi dut. Uste dut, zenbait operazioetan, hiri lurzoruetan gertatzen direnetan, promotorek diru pilo bat irabazten dutela. Bide batez lehen esaten dutela, promotori zaizkiela zenbakiak ateratzen, baina ez dute esaten ze zenbaki diren horiek. Orain ere nik ere esan dut diru asko ateratzen dutela, orain jarriko dute adibide bat, Eta, gero, nik uste hitz egin behar dela promotorek zenbat irabazten duten, ez? Zenbat irabazten du promotore batek, ze, karo? Aurrekoan komentatu genuena, ez? Bartzelonan argitaratuko zituztela dokumentu guztiak, ez? Bueno, Bartzelonan esate batero, okerez banago, birpartzelazio proiektuak publiko egiten dituzte eta hemen ez, hori ja azteko. Gardentasunaren alde ere, adibidez hori izan ziteken aldaketa bat, lurzoru lege berri batean txertatu zitekena. Baina esaten nahi nintzen promotoren irabaziak, ezta? Nik uste, ointxe bertan zu diru bat dauzkazu, dauzkazu sartzen duzu kutxa kontu korronte batean eta 0 ematen dizu iaia. Karo, etxe bat erosten baduzu, eta hori ere badago liburuan eta badago etxe bizitzaren arazoan, errentagarritasun handia ematen du, nahiko arrisku gutxirekin. Esan nahi dut, zuke etxe pisu bat erosten duzu eta lokatzen duzu, eta jasoko dituzu irabazi batzuk 6 eta 10 ingurukoak urtero. Hori pasada bat da. Pasada bat da, eta hori dago etxe bizitzaren, ointxe bertan, arazoaren muinetako batean. Ze eraikitzaile batek, eraikitzaile esaten dut, eta ez promotore, lursail batean, proiektu bat egiten duenean, beti komentatu dugu, irabazten duela 6 inguru, eta gero 13 gastu orokorretan, eta igual enpresa handia baldin bada, igual gastu orokor gutxiago eta pizkat irabazi gehiago, ezta? Osea, irabazten dute rentisten moduan, ia. Gau, promotorek nire ustez gehiago irabazi behar dute, ze gehiago arriskatzen dute, hori egia da, baina zenbat irabazi behar dute. Ze ni tasadore izan naiz, hori ere aipatzen dute hemen, pizkat mailaren gainean jartzen dut kartak, osea, nik ere lan egin izan dut sistema honen alde, eta hori ere kritikagarria izan daiteke, baina ikusi dut, promotorek irabazten zutela 15, 18, igual horiek izan daitezke zenbaki normal batzuk, baina adreiluaren burbuian irabazi izan dute 25, inbertitutakoaren 25. Osea, inbertitzen zituzten 4 eurotatik bat irabazten zuten. Hori onargarria da, ez dakit. Eta ez dakiz zenbakitan begiratzen egin duten lege hau, ezta? Eta esan dute, babes publikoko etxeak murriztu behar direla. Orduan, ez dakit nola hasi naiz esaten hiri lurzoruetako operazio batzuetan promotorek asko irabazten dute, esate baterako birdensifikazioetan. Hemen aipatzen dut, lehen esan dudanean, hobeto doitu behar dela zer eraiki, pentsatzen ari naiz batez ere birdensifikazioetan, ezta? Azken hamarkadetan, hirigintza azkar samarra egin dugu eta geratu zaizkigu erdigunetan zenbait toki ondo konpaktatu gabe, ez nago esaten orain parkeen gainean ireki behar dugunik, baino behar bada errepide korapilo batzuetan bai egin daitekela, gainera horrela kaleak errepide horiek kale bihurtu daitezke eta pizkat amableak bihurtu, nik uste Donostiko plan orokorrean halako zerbait dagoela planteatuta Gipuzkoa 20an, nik uste interesgarria dela, eta operazio horietan nola zoruan instalazio gehienak ja sartuta dauden, hor eskatu daiteke erreserbak handiagoak izatea gaur egungo 140 horiek baino.
Gasteizko birdensifikazioan. Egin dira 11.000 etxebizitza berri, Salburuan eta Zabalganan, baino ja urbanizatuta zeuden zoruetan. Zer egin dute? 11.000 etxe horiek dira babes publikokoak 100%, osea, ja ez da legeak esaten duena 140, ez 100%, eta gainera lagapena 115 izan ordez, normaleana izaten dena, bi herenda, alegia 166,66. Zergatik? Oso lukratiboa zelako promotorentzat, instalazioak ja sartuta zeudelako lanaren bate egin behar zen, baina oso gutxi, eta beraz horrelako operazioetan gutxienez proposatzen dut hor estandarrak igo behar direla bai. Gero daude beste operazio batzut hiri lurzoru finkatuan, ez dakit, eraikin bat botatzen da eta berria egiten da, edo lursailen bat gelditu da eraiki gabe eta eraikitzen da, hoietan, oraintxe bertan, EAen erreserba zero da. Ez dute babes publikoko etxerik egin behar. Eta hori adibidez Katalunian aldatu dute. Eta sartu dute gutxienez Bartzelonan, 130 babes publikokoa izan behar da. Egia esan, kontestazioa handia izaten ari dela, eta kantitate aldetik oraingoz ez dute lortu oso neurri, ez dakit, emankorra izatea, baina igual 30 gehiegi izan daiteke, hori hitz egin genezake zenbakiaz, baina nik uste zeozer, jarri behar dela baita ere hiri lurzoru finkatuan. Batez ere gentrifikazio prozesuen aurrean, oso interesgarria delako, berritzen diren etxe guztietatik batzuk izatea babes publikokoak, ezta? Eta gero adibide batekin bukatuko dute zera galdera hau. Gasteizko Florida kalean, dago lursail bat, ekipamendu bat egiteko zegoen, jabek, rurales, Kaja Laboralen, kutxa laboralaren zera inmobiliariak, ISGA promozioak, eskatu zuen birkalifikazio bat, bale? Ja zeukan proiektu bat, egiteko ez dakizen bat etxe bizitza, eta ikusi zuen udal gobernuan eta udal batza osoan ez zuela lortzen gehiengoa. Kalkulatu zuen zenbat zen 115, emango ziona udalari, eta ikusi zuen ez ezala ateratzen, esan zuen, bueno, emango dizuete 115 gehi beheko bi lokal. Horrek esan nahi du, horretara kapaz badaude, o pres badaude, horrek esan nahi du, diru asko irabazten dutela, haulako operazioetan. Orduan, birkalifikazio zentrikoetan, ere, igo behar dira estandarrak. Nire ustez. Igual, ez dakit gaiaz aldatuta edo, ez dena lotuta doa. Azken finen, beti konparatu egiten dugu, gure herria beste batzuekin, ez? Baina egia da alde handiak daudela. Irakurketa, lutza egiten balin badugu, ez historian zehar, etxebizitzaren inguruan egin duten politika oso ezberdina da, gure herriarekiko, eta baita mentalitatea, ez? Eta askotan hemen aipatzen dugu, babes ofizialeko etxeak alokairuzkoak izan behar direla, ez? Baina egia da, joera bat dugula beti gure etxe propioa izatera. Egia da ere, alokairuan dauden prezioekin eta etxe bat erostearekin, hipotekarekin, gaur egun hori gertatzen dela ere, ez? Baina horretaz gain ere, badirudi, badagola hor nerea izatearen segurtasun kontu bat, edo ez dakit zer denez. Uste duzu horri altzaiola buelta eman, bultzatu egin behar dela, gizartea prest dagoela alokairuan bizitzeko, betirako, nola ikusten duzu gai hau? Ni ez nago prest alokairuan bizitzeko 800 euro hilabetean ordaindu behar baditut, eta hipoteka batean 830 ordaindu behar baditut. Hori argi dago, ez nago prest horretara, baina 260 euro baldin bada alokairua, ostras, igual pentsatzen dut. Ze igual dedikatu ezaken nire bizitza gehiago bidaiatzera eta beste zerbait egitera. Karo, hori da lortu behar duguna nire ustez. Lehen esan dudanean alokairu soziala bultzatu behar dugula, ez dut esan nahi orain danak bapatean alokairu sozialera pasatu behar garenik. Nik esaten dudana da, askatasunez aukeratu alizateko gehiago egon behar dela. Karo, orain da, parke osoaren 2,5. Nik uste dut alokairu librea ez dugula bultzatu behar, baina bai alokairu babestua. Zer da alokairu soziala, alokairu babestua? Da alokairu mota bat non zure soldataren 130 baino gehiago ez duzun bideratu beharko alokairu ordaintzera etxe gastuak ere barne sartuta. Orduan, nik uste hori izan behar dela helburua, ez da lortzea zerbait, produktu bat, berdin da nola deitu, baina merkea eta iraunkorra. Nik uste hori gaur gaurkoz dela alokairu soziala. Eta gainera, bienan esate baterako, alokairu sozial hori pribatua da neurri handi batean, edo herbeeretan, Utrechten, Rotterdamen, Amsterdamen. Claro, hemen ere, hori egin alizateko behar dugu ekosistema empresarial berri bat sortzea.
eta hori kostatuko zaigo urte asko. Orduan nik uste orain gaur-gaurkoz batez ere publikoa izan behar dela alokairu sozialeko parke hori. Eta bitartean, joan behar gara baitare sortzen alokairuan inbertitzen duten irabazi mugatua izango duten enpresa, kooperatibak, ekosistema hori, ezta? Baina nik uste hori bai utzi behar delargi. Orduan, nik ez dut esaten danok alokairura goaz, nik uste alokairua askoz merkeago bat eskaini behar dela, eta horregatik alokairu sozialarena, eta nik uste, claro, 800.000 aurrean jartzen baduzu, nik ere nahiago dut jabegoa. Baina askoz merkeagoa balitz, nik uste jende hasiko litzatekela zalantzatan eta segurazki alokairua aukeratzen. Kontua da, oraintxe bertan etxe bat daukagunok jabegoan, ez daukagula arazo handirik. Osea, etxe bizitzaren presioa igotzen da, perfecto, saltzen dudanean gehiago irabaziko dut, ezta? Hori sartu digute gure ADN-ean eta egia da. Baina alokairu librean daudenak oso gaizki pasatzen ari dira, etxebideren zerrendan apuntatuta daudenak alokairu bat eskatzeko, alokairu sozial bat edo alokairu babestu bat, igo da kopurua 146 bakarrik urte eta erdian, Jaurlaritza horregatik kezkatu da hainbeste azken hilabeteetan, eta gero etxe bizitza eskubide subjektiboa aitortuta dutenak azken urtean bikoiztu egin da. Osea, alokairu librean daudenak oso gaizki pasatzen ari dira. Eta gero, oraintxe bertan 85.000 eskaera daude, eskaera diot, ze batzutan persona bat da, baina beste batzutan da familia bat. Eskaera daude etxebiden eskatuz alokairu soziala, bale? Hori, orain joan zaite esan nahi nuena. Momentu honetan ez, baina ze aurre ikusten da, badago aurre ikuspen bat hor, eustatek egiten duela uste dut, zenbat etxe bizitza beharko diren mendikan 10 urtetara, ez? Edo lako zerbait, horrekin batera, etxe bizitza tipologia ere aldatu egingo. Hori lege honen zioan ere aipatzen da, beti esaten da, familiaren kopurua txikitzen ari dela, eta hori ere egia da, azken 20 urtetan, jetxi da desente, eta orain 2,3 persona inguru bizi gara etxe bakoitzean, eta hori asko azpimarratzen da, igual ez da inbeste azpimarratzen, gure fekundidade edo seme alabak edukitzeko kopuru horiek ere txikitzen ari direla, ezta? Orduan ikuste hori ere on behar dela, neurtua, alde batera eta bestera. Orain joan zaite esan nahi nuen alokairuarekin, baina, igual jarritu horrengo galderarekin eta etorriko zaitu bai. Pizka, konparazioekin igual jarraituta beste herrialde batzuekin, eta lehen aipatu dutenaren arira, izan dituzte etxebizitzaren inguruko politika luzeak, ez dela egun batetik bestea konponduko den arazo bat hori denok argi daukagu, eta horrendikan ere ematen dut, sentsazioa daukat, eta ez dakit zure iritzia zen izangoen, hemen ere horrela lan egiten dugula etengabe, ez? 4 urteroko plazoka, eta ez dugula luzeraka begiratzen etxebizitzaren arazoarekin edo korapioarekin, ez? Oso partidistak dira, eta hemen denak nahi dute rentabilitate politiko bat atera bere etxebizitza politikekin. Zenteko hori arazo bat, epe luzerako gauzak ateratzen ez dira. Jakina hori arazo bat dela, baina nik uste beste herrialde batzuetan, halako konsenso batera iritsi dira, esateko, parke publikoa adibidez ez dala saldu behar. Egia esan beste leku batzuetan saldu egin dute, ze hau ere, lehen esaten nahi nintzen jabegoaren, hori da joan zaidana, jabegoaren ADN-a sartu zigutela, eta egia esan oso ondo funtzionatu duela, zeren 1960an EAen erdia bizi ginen alokairuan, edo bizi ziren, eta beste erdia jabegoan, eta 20 urte ondoren 1980an, alokairuan bakarrik 1,15, bale? Orduan, segertatu zen hor, frankismoak izan zuela proiektu bat, bakizu, Arrese etxebizitza ministroak esan zuena, Bilbotarra zena, falangista, esan zuen, ez zuela Espainia bat nahi proletarioena, baizik eta propietarioena. Eta oso ondo funtzionatu zuen plan horrek, ze egin zituzten babes publikoko etxe pilo bat, 4 milioi inguru, handik 10-15 urtera deskalifikatzen zirenak, eta beraz libre bilakatzen zirenak, eta hor bihurtu gintuzten propietario, ez gintuzten jare nahi, baizik eta jabe. Eta horrek oso ondo funtzionatu du. Eta beste leku batzuetan non franko ez egoen, neoliberalismoa izeneko gauza bat egon da. Eta Mundu Bankoak 1980an atera zuen txosten bat esanez eta gomendatuz parke publiko guztiak privatizatzea. Eta hori adibidez Thatcherrek oso ondo egin zuen Erresuma Batuan. Saldu zituen
€3,000,000 urte gutxian. Eta gerora, beranduago, Berlinen esate baterako ere, parke publiko erraldoiak saldu zituzten. Beste leku batzuetan, non gaur egun hobeto dauden, gorde dituzte. Adibidez, Viena, beti esaten da, adibide hoberenetako bat, baina nik uste Terbereak eta Danimarka ere aipatu daitezkeela, baina hor zer egin dute? Claro, hemen jende askok ere esaten du, eske Vienan daramatzate 100 urteko etxebizitza politika egiten. Osea, ez dira mugatzen 4 urteko epe horretara, zuk aldetzen zeuna. Bueno, lortu dutelako alako konsenso bat, esanez, gure gazteek, inkluso gure klase ertainek ere nahi badute alokairuan bizi behar dute parke publiko zabal bat, guazen hori mantentzera, ezta? Nik uste altxor bat bezala tratatu behar da. Eta nik uste lortu dutela etxebizitzarekin, guk hemen egin duguna hezkuntzan eta osasunean, halako sistema publiko bat, igual ez da publikoa, baina gutxienez publikoki bai dagoela babestuta, norbaitek nahi badu etxe merke bat eta iraunkor bat hor izatea, ezta? Claro, 100 urte daramatzate, denbora asko da, Jaurlaritzak zenbat darama etxebizitza politikak egiten. Eske 54 urte daramatza, 1981 pasatu zitzaion etxebizitza eskumena. 54 urte pasa dira ja. Osea, izan barko genuke, Vienan lortu dutenaren erdia gutxi gora bera. Eta daukago, parke osoaren 2,5etan, hogeitik gora da, uste Vienan 2,40 dela, baina hori ja igual nahiko kasu berezia da, baina, bueno, Europako batez bestekoa 1,11 da. Nik uste hor, lan asko dagoela egiteko, egia da 4 urteko zera horren arazoa badagoela, baina iritsi barko ginateke konsenso batera, hori beharrezkoa dela. Karo, konsenso hori lortzeko, lortu behar duzu etxebizitza desmerkantilizatzea. Eta hori ez da horren erraza. Lortu behar duzu, dana ez antolatzea etxebizitzaren birbalorazioa lortzen. Eta gure hiri herrietan, gaur-gaurkoz, erabaki asko hartzen dira, maila askotan, ekitaldiak, museoak, berrikuntzak, etxebizitzaren balioa revalorizatzeko helburuarekin. Piskat bueltatuta ez egiten ari ginenera denboraren kontu horretara. Badago predikzio bat, liburuan ez gogatzen nuen kopuruaz, baina hori eustatet egiten duena, usteet, ez dakitzen bat biztanle gehiago ongo girela eaen, zebai beste datu garrantzitsu bat aipatzen dezula nik uste dela nola populazioa ez den igo, baina etxebizitza kopurua izugarri handitu den ere, hori oso tegarria da, datu hori. Eta bueno, bereik aurre ikuspen bat egiten dute, hemendikan 10 urtetara uste, 2036. Bai, batez ere mugimendu migratorioetan oinarrituta esaten dute igoko garela datozen urtetan, bueno, modu esanguratsu batean. Denboraren kontuarekin eta atzo Ander Gortazarekin hitz egiten, esten zian, aprotxata galdetu Josu aberretu den. Hortik 10 urtetara edo ez dakit, baby boomeko danak eta gure piramidea poblazioan nolakoa den ikusita, egia da, etxebizitza asko geratuko direla ere bai. Eta hori ere bai, bueno, bada regulatzeko kontu bat, luzerago baldin bagoaz, eta gure piramidea ikusita, hori ere kontutan hartzeko, interesgarria da. Bai, gu izan gaitezke baby boomeko azkenak edo, Karo, gu jubilaziora llegatzen garenean, arazoak egongo dira behar bada pensioekin, baina gero bai daudela asko esaten etxebizitzaren arazoa konpondu daitekela guk heredatzen dugunean. Karo, horretara itxaron behar badugu, ez dakit nik. Eta gainera, jarraitzen baldin badute kanpoko inbersorek, kanpokoak eta etxekoak, etxebizitza erosten besterik gabe inbertsio bezala erabiltzeko, naiz eta etxe gehiago egon, bueno, gehiago erosiko dituzte, ezta besterik gabe. Orduan, nik uste beste tekla batzuk ikutu behar dira. Eta hori da nik hemen defendatzen dudan gauzetako bat da, tekla asko ikutu behar direla aldi berean, eta denbora luzez ikutu behar direla, bai. Zalantzare gabe, bai. Pizkat osasunean bezala, igual hartzen duzu pilula bat, ekentzeko min bat, baina sortzen dizu urdailean ultera bat, ez? Hemen ere, karo, mugatu ezakezu presioa, baina ez baldin bauzu eskaintzan, beste zenbait kontu hartzen, apurtu dezakezu oreka, eta gainera ez baduzu inspekzioa ere areagotzen, jarritako lege guztietan trampak sortuko dira, ezta? Hori gertatzen ari da zenbait arloretan. Beste datu oso interesgarria deigarria badago, eta da 2024ean 135 etxebizitzak erosi zirenak hipoteka gabe erosi zirela, ez? Hori ikaragarria da. Eta hori izugarria da, ez? Dago jende asko noren esku dago gure etxebizitza parkea. Dago jende asko diru askorekin. Orduan hori da, behar bada
prozesu hori ez da izan aspaldikoa, nik uste batez ere burbuilaren estanda eta gero gertatu da, eta bereziki azken 10 urtetan, ezta? Egin dira zenbait aldaketa finantziero, ja horiek ez dira igual EAE mailakoak bakarrik edo Euskal Herri mailakoak, baizik eta ja Espainiakoak eta Europakoak, sortu dira figura berezi batzuk inversore horiek gutxiago tributatzeko, eta zentzu horretan gertatzen dira, ematen dira zuk esandako datu hoien modukoak, ezta? Hipotekarik gabe erosten direla pisuak, askotan atzerrian bizi direnak izaten dira, eta beraz horrek argi esten duena da etxe asko erosten direla ez bizitzeko, baizik eta beste zerbaiterako. Duan hori moztu behar da. Nola? Neurri askorekin, baina besteak beste fiskalidadearen bidez zigortu egin behar da etxe asko akaparatzen dituena, izan kanpokoa edo izan bertakoa. Etxebizitza turistikoena aipatzen duzu, ez? Agian esan zitekezela beste gauza bat etxebizitza ez dana, ez? Eta agian bizitzeko erabiltzen ez etxebizitza bat ere kalifikatuko bagenu beste era batetara, egongo litzateke aukera hirigintzatik agian miratzeko, etxebizitza dana bizitzeko era batetara, eta gero beste guztia. Alokatzeko, spekulatzeko, hori beste gauza bat da, ez? Beste era batera funtzionatuko luke, kotxe bat bezala edo merkatuko beste arau batzuekin. Eta hirian ere bere kokapen propioa izango luke eta bere antolaketa propioa. Zentzua dauka honek? Ni proposatzen duena da pisu turistikoak ez debekatzea, baina bai urbanistikoki gehiago arautzea, eta zentzu horretan zoru tertziariora eramatea. Alegia, zu pisu turistiko bat egin nahi dizula, perfecto, baina bilatu pisu turistikoak egiteko zoru bat. Ze oraintxe bertan, pisu turistiko baten jabeak nahi du. Etekin ekonomiko izugarri ateratzea pisu horri ahalik eta denbora gutxienean, baina bada espada etxe bizitza erabilera ez galtzea, egunen batean saldu nahi badu, erabilera hori delako lukratiboena. Nik uste hori da urrupatu eta zurrupatu aldi berean egin nahi izatea, eta ez zait justua iruditzen, batez ere etxe bizitza larrialdi honetan. Orduan nik uste dut gutxienez, area tensionatu gisa izendatutako guneetan, eta nik defendatzen dudana da EAE osoa area tensionatu izendatu beharko litzatekela, lege honen zioan esaten den bezala, batez besteko alokairuaren prezioa, alokairua ordaintzera, batez beste 130 baino gehiago bideratu behar bada soldatetatik, eta hori hor esaten da, horrek esan nahi du, nahi izango balute, area EAE osoa izendatu litekela area tensionatu, legeak uzten du. Ez du esaten du ambito territorial, ez du esaten izan behar dela udala, edo auzoa, edo zer, izan daiteke autonomia erkidego osoa. Orduan ikuste, area tensionatuetan ezin direla pisu turistikoak onartu. Egia esan, ja, lege honetan ere hartzen duten erabakietako bat da, eta oso aldaketa handia da nire ustez, duela 5 urte hau proposatzen duzu eta turismofobo deituko zintuzten, baina lege honetan esaten da, area tensionatuetan ezin izango dira pisu turistiko gehiago ireki. Oso aldaketa handia da, gutxienez ideologikoki. Osea, ja, onartzen da arazo handi bat dagoela, eta arazo hori, turistifikazioaz gain, hori dela igual prozesu zabalago bat, baina zuzenean jotzen diola etxe bizitzari, eta baitzen dituztela pisu turistikoek etxe bizitzak. Udan, interesgarri iruditzen zait, arazoa da, ez duela ezer esaten jada martxan dauden pisu turistikoei buruz, eta area tensionatuak izendatzen ari direla, tanta, gaur adibidez, atera da Boean, Gasteizkoa, Usurbilekoa, Astigarragakoa eta Bilbokoa. Zergatik. Claro, eta bakoitzarekin egiten dute prentsaurreko bat. Nik uste izendatu beharko luketela erkidego osoa eta neurri ausartago bat hartu gutxienez pisu turistikoekin, Donosti batean, ikaragarrizko arazoa delako. Horregatik esaten dut, joan daitezela zoru tertziariora. Orain Bartzelonan, Bartzelonan hartu dute neurri bat 2023an pisu turistikoekin, eta esan dute, 5 urteko baimenak emango ditugu pisu turistikoak, ze hemen ez daukate mugarik. Osa, hemen, zuk egiten duzu deklarazion responsable bat, eta bazu pisu turistiko bat bizitza osorako. Hori ez da logikoa. Esan dute, 5 urtetarako, beraz, 2028an bilakatuko dira dauden pisu turistiko guztiak ilegalak, eta legalizatzeko horiek, udalez udal, plangintzak esan behar du, zer bete behar duten eta zer ez. Osea, ez da nahikoa izango deklarazio responsable simple batekin, baizik eta plangintzak berak esan beharko du. Alegia, ez da nik esaten nuena, baina pixka bat bide antzekotik doa. Alegia, urbanismotik, hirigintzatik ere,
arautu egin behar direla pisu turistikoak, eta nire ustez, bilakatu beharko genituzke biera horiek batera ezin. Eta ipatu, baina David Bravo gonbidatu dugu turismo eta hiriko jardunaldi horretara, eta nik uste eta dauko Lauren agintaritzapean egindako hainbat neurri azalduko dizkigula, eta oso interesgarriak izango direla, eta ikasteko izango dugula asko. Zazpiak dira, nik uste igual ez dela sartu agian liburuaren egituran edo, orduan nik uste igual komeni dela jardunaldi erdi hontan, jora bera, sakontzea pixkat zure liburuan, eta ondoren, pentsatzen, hemen etorritzareten guztiok ere, nahiko dezutela galderaren bat bota, edo hausnarketaren bat egin. Orduan ondo iruditzen baldin bazaizua, baldin baiguzu azaldu nola egituratu dezun, hainbeste gauza zeuden kontateko, hainbeste neurri daude, eta oso sakontak eta oso antolatuak, beraz nahi baezu. Bueno, listo. Neurri batzuk ja luzatu ditut, igual ez oso modu antolatuan, baina galderekin eta nik uste aipatu egin direla. Egin dudana izan da, etxe bizitza politikari buruzko liburu desente argitaratzen ari dira orain, baina nik uste Madrilgo eta Bartzelonako ikuspegitik aterata daudela, eta nik nahi nuen hemen zentratu, eta iruditzen zait, galtzen direla denbora asko, liburuaren denbora asko, hitz egiten, historiaz, gaur egungo diagnosia, eta nik uste diagnostikoa dala, falta zaizkigula etxe duinak, edo guztiok ez daukagula etxe duin baterako sarbiderik, eta zentzu horretan, ni joan nahi zuzenean, antolatzera liburua soluzioetan, bale? Orduan eman egin dut dekalogo bat etxe gehiago lortzeko, eta nik uste horiek lotuta daudela politikarekin, neurriak, gero etxe merkeagoak lortzeko beste dekalogotxo bat, hori lotuago dago, ekonomiarekin, eta gero etxe ziurragoak izateko beste dekalogotxo bat, eta hori lotzen du gehiago gizartearekin, onerri sozialekin. Beraz, antolatu dut politika, ekonomia eta soziedadea edo gizartea, oso sailkapen klasikoa da, eta bakoitzean dekalogo bat proposatu dut. Eta esan bezala, iruditzen zait, hainbat neurri hartu behar direla aldi berean eta denbora askoz, eta nik uste garrantzitsuenak jada aipatu ditut. Alokairu soziala uste dut bultzatu behar dugula batez ere, eraiki behar da baina modu doituago batean, birdensifikazioak batez ere eginez alba da, estandarrak igo daitezke zenbait kasutan hiri lurzoruan batez ere, nik uste dut behar ditugun alokairu sozialeko etxe asko ja eraikita daudela, pisu turistikoak dira kasu bat, baina etxe hutsak dira beste bat, lehentasunez ere eros daitezke zenbait etxe, oraintxe bertan babes publikoko etxeak saltzen direnean, eskatu behar zaio baimena Jaurlaritzari, eta zeberak tanteo eta retraktoz erosteko aukera dauka, baina inoiz ez du egikaritzen, inoiz ez du gauzatzen oso gutxitan. Eta nik uste, nola babes publikoko etxeek mugatuta daukaten presioa, zuk planifikatu dezakezu urtean ez dakizen bat erosi, eta gero alokairu sozialean jarri, ezta? Nik uste, egin zitekela nahi izango balitz. Urtean gutxi gora bera eaen, 900 babes publikoko etxe saltzen dira, eros daiteke igual erdia, eta alokairu sozialera bideratu, beraz, badaude zenbait neurri eskaintza handitzeko. Prezioak zera txikitzeko edo apaltzeko, noski alokairuaren muga da neurri izarra, indarrean dagoela ja Gipuzkoan, baina gogoratu oraindik Bizkaian ez dagoela, eta Araban ez dakigu noiz etorriko den, lehen oso goiz bezala 2026ko urrian egongo da, beraz atzeratzen ari dira alduten guztia, ze ez dute mugatu nahi, oraindik ere Espainiako etxebizitza legea gogoratu konstituzionalera eraman zuela Jaurlaritzak, oraindik ez dakigu zer esango duen konstituzionalak, eta zentzu horretan hori da neurri izarra, baina nik uste baita ere espekulazioaren kontrako borroka hitz egin behar dugula, ez da nahiko gutxi, adibidez lege honetan ez da aipatzen espekulazioa, ez da existitzen. Osea, operazio urbanistiko bat ez bada garatu, edo sektore bat ez bada garatu, hor ez da existitu zera espekulazioa. Eta Gasteizen esate baterako 17. sektorea, non hirureun etxe bizitza libre egin daitezkeen, ezen babes publikoko etxerik egin behar, legea baino lehenago planifikatu zelako, 2000an, 25 urte daramatzate garatu gabe, eta enteratu zirenean udala desklasifikatzera zijoala, hemen egingo den bezala Antondegin, eraman zituzten bapatean eskabadorak, errenora, mugitzera zorua, eta bidali behar izan zituzten udaltzainak, gelditzera zeukaten lizentziarik. Horrek erakusten du, hoiek itxaroten ari direla, promotore hoiek,
Zertara? Bueno, pues igual dauzkate beste promozio batzuk irian martxan, eta nahi dute hori saltzen dutenean gero hasiko dira honekin, edo ea etxebizitzaren prezioek oraindik gorago zera egiten duten, eta orduan eraiki, horrekin bukatu behar da. Nik proposatzen dudana da, zenbait urtez garatzen ez badira sektoreak edo areak, horiek desklasifikatzea zuzenean, bueno, sektore urbanizagarrien kasuan, horiek desklasifikatzea zuzenean. Gutxienez, mehatxu hori egotea. Zergatik, ze horrela espabilatuko dute. Nafarroan badago antzeko zehozer udalerriz gaindiko plan sektorialetan. Osea, kadukatu egiten dute, PESIS famatu horiek, adibidez Bianakoa, golf eta urbanizazio bat egin behar zena, hori kadukatu egin zen. Nik uste, halako zehozer egin zitekela espekulazioaren kontraritzeko. Espekulazio finanzieroaz pizka bat hitz egin dugu, putre funtsak eta abar, bueno, hoien aurrean ere, ematen zaizkien errastasunak kendu barko lirateke. Oraindik existitzen dira sozimiak oraindik, ez dutenak ordaintzen soziedade zergarik, edo dauzkatenak oso beherapen handiak, osea, badaude hor, dago ingeniaritza fiskal bat, etxe bizitza erosteko, espekulatzeko, nik uste, oso handia, eta hori moztu barko litzateke. Eta gero esaten dut ere, etxe bizitzara bideratzen den aurrekontua handitu behar dela. Eta ez bakarrik hori, orain gastatzen dugun hainbat diru hobeto bideratu behar dela. Eta aipatuko dut hiru adibide. Lehen esan dut etxea erostearen truke oraindik desgrabatzen dugula. Bakizu zenbat milioi euro kostatzen zaigu hori urtean eaen, 340 milioi euro errekaudatzeari uzten diogu. Gero, prestazioetan 210 milioi euro ordaintzen ditugu. Eta prestazio batzuk daude errepikatuta, adibidez. PSE ateratzen du gaztelagun, eta EAJ ateratzen du emantzipa. Eta dira berdinerako. Bestela, ez aidazue, gero nahi bazue, kontrako gara maidazue lasai asko, baina dira berdinerako, dira gain jartzen diren, karo, bakoitzak ateratzen du berea eta publizitatzen du. Bakoitza izango balitz gobernu ezberdin batekoak. Eta nik uste hor, bihurtzen ari da strukturala prestazioetan oinarritutako sistema hori. Eta gero, orain, atera dute abal publikoen lerro bat, gazteek, eta esain gazteek, 40 urtetik beherakoek, etxe bat erosializateko, osea, lehen aitatxok eta amatxok abalatzen ziguten bezala, orain denok abalatuko ditugu horiek erosteko etxea, ojo, 340.000 euroko etxeak erosi arte, igual hemen Donostian hori ez da eskandalosoa, baina Gasteizen benetan eskandalosoa da. Eta, karo, hor, beste 154 milioi sartuko dituzte, karo, batzen baduzu 340, gehi 210, gehi 154, karo, itziten ere 700 milioi eurotaz, dala etxebizitzako aurrekontu konsolidatu baina asko saltuagoa. Orduan, diru gehiago behar da, baina erabiltzen dugun diru ere hobeto sartu behar da. Eta gero ja bukatzeko alor sozialean edo nik uste behar dugula itzuli Boyer dekretuaren aurreko egoerara alokairuen mugapenari dagokionez. Boyer dekretua ere neoliberalismotik etorritako ide horietatik jaio zen. 1985ean zer esan zuen Boyerrek, bueno, pues orain arte, ordura arte, alokairuak indefinituak ziren, osea, jabeak ez bazuen behar bere etxea, berarentzat edo berzere seme alabentzat, edota maizterrak ordaintzen bazuen, osea, ez bazuen austura, ez bazuen inpagorik, jarraitzen zuen, bai, etengabe. Eta hori indarrean egon da, 75 urtez, Hego Euskal Herrian, Espainiar estatu osoan bezala. Karo, horrek zer egiten du, iraunkorrak badira alokairuak ez dira berritu behar, ez dira birnegoziatu behar, eta prezioak ez dira inbeste igotzen. Karo, orain, 5 urtean behin, eta garai batean ere 3 urtean behin, negoziatu behar dituzu, eta beti hor ematen da alokairuaren igoera bat. Beraz, hori garrantzitsua litzateke eta gero borroka soziala behar dugu, lortutako aurrera pausuak gordetzeko, bermatzeko, eta aurrera pausu gehiago lortzeko. Eta borroka sozialari esker lortu ditugu gauza asko, ez nik egindakoa, baina adibidez kaleratzeak esto plataformak egindako lanari esker ezagutu ditugu esate baterako zoru klausulak, klausula abusibo asko egon direnak gure hipoteketan, IRPH-ren klausula ere bai, kaleratzeak estopeko abokatu nekaezin batek eraman duelako, inkluso Europara, eta arrazoi eman diote. Claro, ni gaur enteratu naiz, itzuli dizkiotela 70.000 euro persona bati Extremaduran horri esker. Da pasada bat, eta klausula horiek ezagutu ditugu ez notarioak salatu dituztelako, horiek ondira isilik. Enteratu gara, kaleratzeak estop eta horrelako plataformei esker. Eta oraintxe bertan, azken urteetan,
hipoteketan arazoak egon diren bezala, arazo horiek orain pasa dira alokairuaren eremura, eta hor ere klausula abusibo desente daude. Adibidez, eskatzen zaie, Madrilen eta Bartzelonan putre funtsek eskatzen diete ordaintzea inpagoen aurrean aseguru bat maizterrei. Edo eskatzen diete ibia ordaintzea maizterrei. Hori Gasteizen bertan Vitalkilerrek egin izan du. Gaur bertan egon naiz irakurtzen pare bat kontratu Vitalkilerrenak, eta eskatzen zuten, pues, 100 € baldin bazen pisu bat ibiarena, ordaindu bar zuten hori, zati 12, alokairuaren hilabete bakoitzean zatitzen zen, edo komunidadeko gastuak, normalean horiek ordaintzen dituenak jabeak, bueno, horrelako kontu batzuk, klausula abusiboak ere daudela orain alokairuaren alorrean, eta hor borroka soziala behar dela, borroka kolektiboa, Madrilen adibidez zenbait eraikinetan grebatan daude, ez dakiten zuen dezuen, Baiekasen eta putre funts batzuen eraikinetan, eta horrela lortu daiteke negoziatzea, klausula abusibo horiek kentzea. Beraz, nik uste torre eman dizuet zertzela da bat, repaso bat pizkal liburuarena, neurri politikoak, neurri ekonomikoak, neurri sozialak, dekalogotxo bat bakoitzean, eta esan bezala, denak iai aldi berean hartu beharko direnak, eta denbora luze batez, nire asmoa edo nire helburua izango zen 10 urtetan edo lortzea bidasoaren beste aldera dagoen kopuruak lortzea alokairu sozialean, alegia 11% gutxi gora bera, eta bide batez, badakizue, bidasoaren iparraldera dauden Euskal Herritar gazteek alde egiten dutela gurasoen etxetik 5-6 urte lehenago ego Euskal Herrikoek baino. Claro, egongo dira arrazoi gehiago, behar bada kulturalak eta abar, baina alokairu sozialaren eskuragarritasunarekin ere nik uste zerikusi handia dauka, hori izango nuke. Eskerrik asko, uste datu pila bat eta informazio pila bat daukagu danak buruan. Eta pentsatzen dut galdera bat, baina gehiago sortuko zitzaizuela, ez? Edo aklarazioen bat, behar dezute, edo zerbait gehiago luzatzea nahi zuen, edo mikrofon hartuko dugu igual, ez? Mentxeago benuntzuten da, baina, igual, grabaketa dago eta jake experimentatzen ari gara. Ikizan duzu horren laburpen bat 10 horretan? 10 horretan, horren laburpen bat 10 horretan. Izateko praktikoa. Zete, karo, oso interesgarria da, irakurtiko dut, eta baina, karo, gero praktikan jartzeko, zaten, baina, nola jartzen da praktikoan. Karo, bat, 10 horri, edo 20 horri izaten, zer egin behar da. Praktikoa bezala. Ideia bat bada. Behar bada helburua hori zen, eta gero hasi naiz luzatzen, ez da, eta hartu diot guztua, rai, eta... Eta gero jun, horrekin udaletxea... Berreun dira, ez dira inbeste, baina bai, arrazoi dezu. Parlamentura eta... Resumen ejecutibo bat, ez? Orain jartzen den bezala... Hori da. Ados, ideia ona. Batez ere, bibet izaten dut, tokatzen dute, teoria, papera batetzen du dena, eta nola lortu daiteke. Nik uste argiago ezin zela izan liburua, iruditzen zait eskematikoagoa ezin zela izan. Ze bada, hiru atal nagusi horiek, eta gero neurriak banan-banan, eta azalduta, ikuste zentzu hortan, laburragoa ez dakite. Lehenengoa da, dirua falta dela. Dirua dago alde batetik, onoputerea, bestea, egoera, dirua. Guitzen da diruen gatik. Dirua da importanteena. Nola lortu zakegu diru publiko gehiago zuk esaten duzula egiteko, adibidez. Baina adibidez momentu batean zenbatu ditu 700 milioi euro. Hombre, ezin dira kendu egun batetik, adibidez prestazioak ezin dira kendu egun batetik bestera. Bago familia asko, nik esan dut daudela emantzipata gaztelagun gain jartzen direla, baina baude beste batzuk, etxe bizitza prestazio osagarria eta bar, igual familia askori ezin zaizkionak kendu. Claro, prestazio horiek ere, kontuz, ze dira 300 euro hilabetero, doazenak jaurlaritzak egiten dio bizun bat gaizki doan familia horri, eta familia horrek egiten dio bizuma etxe jabeari. Osea, ari gara alokairuaren burbuila, diru publikoarekin, pusten horregatik esatut hori joan behar garela, plan behar dugula, hemendik urte batzutara, geisteko orduan, hor 700 milioi dauzkazu, zer gehiago nahi duzu. Eta inspekzio gehiago. Noski, inspekzioa oso garrantzitsua da. Esate baterako orain dago arazo handi bat alokairuekin eta Espainiako etxebizitza legearekin, eta da, lau ez aplikatzeko, ley de arrendamientos urbanos, egiten ari direna da, aldi baterako alokairura eraman alokairuak,
falsoak direnak, 11 hilabeterako bakarrik, eta gero berritzen dira, beste 11 hilabete, beste 11 hilabete, orduan, horrekin ez baduzu inspekzio sistema potente bat, pues hor koladore bat dago. Ero bat aduz. Beste galerarik? Ez da, egin onartzen, teklak dutu bat dira. Ze instrumentoren teklak. Zegia jotzen zeinen organoa jotzen egia. Nik uste tegala jotzen organo bat ez da nagurea, dago anima gaizto bat. Sortzen dugulako dala promotore sortutako zea bat. Eta dirua bar dala, molako tekla batzuk moldatzeko eta juteko bere lege horietara moldatzen, bera izorratzen, bere lege propioekin, da oso gauza, ez dakit, rokamoreskoa, da nik uste jendeak ez dura ulertzen. Ze tekla eta nola junbertzean moldatzen elemento txar hori. Behar dena borondatea. Borondate politikoa. Agintzen dutenak, nahi badute, egiten dute. Esaten baizu norbaitek Euskal Herrian nola egin daiteke abiadundeko tren bat 5 urteetan, borondatearekin. 5.000 presupuestoaren ez dakitzen bateko gastatu horretara, eta punto. Hori da jendeak ez duena ulertzen. Gero, zuk aipatzen dezun hori da ezagutu oso ondo mostro hori, eta mostro hori nola izorratzen dugun edo bere garrantzia nola kentzen digun, ez? Baina benetan borondate horrekin benetan ezin dela esan. Hemendik aurrea ez daukanak etxe bizitza bat, ez da ingo beste errepide bat, ez da ingo beste ezer, etxe bidezko bidea bermatu arte. Hori imposiblea da, ez? Hori da kimera bat, pentsatzen, ez? Baina hortik jota, hasi soluzioak eta urbildu alik eta gehien kontestu horretara, ez? Eta orduan borondatea bihurtzen dira diruak hartzen dira eraginkortasun eta jendea hasten da etxe bizitza jasotzen, ez? Eta teklaren nik sentsazio daukat tekla horiek dala hori luzerako daukagun gaixo monstru hau joan pixka bat apaltzen eta nolabait ez dakit, ez? Horako sentsazio bat, besterik gabe. Erabat ador, Roman. Gertatzen dena da, hemen ematen dituan soluzioak edo tekla horiek ezagunak dira. Ez badira aplikatzen da ez delako nahi, eta zuk esan bezala ez dagoelako borondate politikorik. Nik uste hor lan egin behar dela pixkat, raka eman, eta teklei buruz ere hitz egin behar da. Ez dago borondate politikoa, baina baita ere proposamen zehatzak egin behar dira. Nik uste hor lan egin daitekela, arrazoi dezu, diru asko igual bideratzen dela beste zenbait tokitara, eta hor lehentasun batzuk jarri beharko liatekela. Etxe bizitza larrialdian bagaude, oraintxe bertan olako legeak dauzkagu mahai gainean, hain zuzen ere, inkestetan agertzen delako etxe bizitza orain, herritarren lehen kezka gisa, nik uste espabilatu beharko luketela, badakite non funtzionatzen ari den hobeto etxe bizitza, nik aipatu ditut leku batzuk, nik uste zenbait kontu kopiatu beharko liatekela. Orduan, nik uste positiboak ere izan gaitezkela. Eta gauzatxo bat, esan dezu promotoreak eta gogoratu behar dugu guk ere promotora badaukagula, publikoa, Bizesa izenekoa, eta gero badaukagula gestora bat, Alokabide izenekoa, alokairuak ere gestionatzeko, alokairu sozialako gestionatzeko. Hankaren bat falta zaigu, behar bada bai, behar dugu igual konstruktora publiko bat, ez dakit, igual Bizesa izan daiteke. Esan dugu, dauzkagu hor tresna batzuk, erabil ditzagun. Baina, horretarako borondate politikoa, berda, bai. Badaude. Badaude, eta nolabait praktikak ematen ari dira, eta nolabait zuetan zu, promotorak retiratu etekin handi bat, daude operazio batzuk, akentzen dutena promotoren etekin behar hori ez, eta kooperatibua egiten da, interesatuak egiten duten nolabait arriskuri hartzen dute, finantzieroa. Promotoraren kentzen duzu, konstruktorak eratzen dira, eta geratzen da lurzorua ez. Lurzoruan bai dagoela, azkenean tekla potoloa da. Hemen pasaden astean inauguratu duzuen, edo duela 10 egun inauguratu duzuen Baskulinari Zenterreko zorua, eman zaie doan, unibertsitate pribatu bati. Atzo, EHUko errektorea esanez aurrekontuak ez dira nahikoak, eta unibertsitate pribatu bati eman diogu doan zoru bat, begira ze lekuan, ezin hobean. Orduan, igual hasi behar gara, ez? Adako lauk, eta orain Joseba Ziron hasi da Iruñan ere ematen zoru batzuk, kooperatiba batzuei, egia esan dira operazio txikiak, baina hasten bagara, giro bat sortzen, pizkat desmerkantilizatzeko etxe bizitza, eta nik uste erabilera lagapeneko kooperatibak izan daitekela, behar badiz da izango masiboa, baina interesgarria da. Txura guztia du. Horlanketa handia dago, txikitan olako iniziatiba oso politiak bat bergainean, jende gazteak ditu, 300.000 euro gastatu, boikoteka eskatu eta jabetzan hartu.
Olako proposamenak. Eta utzi dazu lioak, bai, egia da. Hori da, bueno, hor pedagogia falta da, garbi dago, eta falta da nola baita erakustea, olako esperientziak ematen dizela emaitzak egokiak. Gaur Gordesolan elkartu dira laupagos familia, erosi dute baserri bat edo jauregi bat, zahar berritu dute, diru laguntzatxo bat lortu dute ondarearen ikuspegitik, eta sortu dute kooperatiba bat, eta hor daude bizitzen laupagos familia. Bueno, laupagos familia, garo, 85.000 daude etxe biden. Ez da, baina... Gero balago arrasatzen, kooperatiba bat, egiten dutela kooperatiba. Kooperatiba bat, jendeak, jendeen artean, sartzen duten dirua eta egiten du kooperatiba bat, eta irabazten dute lo mínimo, justo, eta, bueno, maien agian zeuzer egiten dute, eta, bai, zagotzen ari dira modelo hori. Urrengo astean antolatu egun hiltzaldia hortik hau. Animatzen moiatzen zaiz. Gero, Join ez dakit, joiten nahi zinen ez Bai, ez? hori da, bai, ni banun, hola, bi komentario txiki egiteko, justo ez, hasieran erran duzu ideologia, non dago, ez, hau ez da, liburu hau ez da neutra. Claro, orain neutrotat jotzen den ere ez da neutra, eta akitz polita da, Basque Culinary Center nat bide hori, non, ez, lurzoru publiko bat, ematen zaio entitate pribatu bateri, obrak ordaintzen du, ez, denen artean ordaintzen dira, eta hori ez hori da, hori konsideratzen da kudeaketa bikaina, emprendimiento, ez, ekintzaletasuna bikain sustatzen duzu. Kontrakoa egingo balitz, ez, enpresa pribatu bati Donostian du erdialdean hor lurrak kenduko balitzaio eta erran, aizu, hemen parke bat egin behar dugu, eta parke hau zuk ordaindu behar duzu. Hori izango litzateke, bueno, komunismo, Venezuela, eta, ez? Neurri iguala alderantziz, ikusteko ze sesgoa baden. Eta guztaren zait, bertze herrialdetan, ez? Batire kontsentsu batzuk, ez? Jo, bienan 100 urtez egon dire, eta ez, hemen EAen 55 urte izan dute. Claro, bienan, ez, eta igual Austrian badute bertze sensibilidade bat, badute, ez, egin dute. Bueno, Austrian, 1918tik, partido horik handien Austriako udaletxean izan da Partido Sozialdemokrata, eta alkate guztiak izan dire 100 urtetan, nazismoko 11 urteak kenduta, izan dire sozialdemokratak, hau da, erraxa da konsenso bat egitea, ezkerra gehiengoa duenean, ez hori. Eta gero, uste dut zait, azkeneko komentarioa iparralderi buruz, ez? Eta nire galdera zen horri buruz. Badakizu hor haber, bueno, ez dakit Frantziako estatuan edo nola egiten duten etxe bizitzan asunto honekin nola ibilki diren, badakit Lapurdiko kostan bigarren etxe bizitzak eta horrekin batela problema handia. Badakizu, ez dakit zerbait horri buruz? Bueno, nik aipatuko nuke adibidez, pisu turistikoen aurrean adibidez jarri dute neurri bat oso interesgarria, konpentsazio neurria deitzen dena, eta esate baterako zuri ematen dizute baimena pisu turistiko bat jartzeko zure etxean, baldin eta beste pisu bat gehitzen baduzu merkatuan, zonalde berdinean eta antzerako azalerarekin, beraz, edo lokal bat, edo bulego bat bihurtu dena etxe bizitza, eta oso neurri interesgarria da, hori jarri zuten duela 3 urte, eta kontatu zuen beste gunean Ainize Butronek aldakoak de facto ekarri duela pisu turistikoak iaia debekatzea, ezta? Nik lehen aipatzen nuen antzeko zerbait beste modu batera, baina nik adibidez, nik uste interesgarria dela, ez duzu debekatzen, baina jartzen duzu etxebizitzaren ikuspegitik interesgarria den baldintza bat, eta ea ze gertatzen den horrekin. Hori interesgarria da, gero alokairuen mugak martxan daukate ere bai, ze askotan hemen gaude eztabaidatzen eta ez gara konturatzen, abendutik ja martxan dagoela Ipar Euskal Herrian alokairuen muga 24 udalerritan, Lapurdin daudenak. Orduan, bueno, ari dira, nahiko, bueno, alokairuen mugak ailegatu dira iparraldeen abenduan eta ona Gipuzkoan urrian, ez da hainbesteko desberdintasuna, ez da, badaude antzekotasunak eta ikusiko dugu, ez dakit, urte bat barru edo pare bat urte barru nola funtzionatzen duen horrek. Eta gero, bai daukate Frantzia osoan gauza interesgarri bat eta dela Caisse de Depot izeneko kutxa bat sustatzeko, finantziatzeko HLM-ak direla bertako alokairu sozialeko etxeak. Adamate denbora asko egiten alokairu sozialeko etxeak, eta horregatik bertako kopuruak 4 edo 5 aldiz handiagoak dira Euskal Herrikoak baino. Orduan, hori ere aipatzen dut, interesgarria izan daitekeela, baita ere badauzka bere arazoak, ze badauzkate getifikazioarekin arazo potolo batzuk zenbait hiri handitan, hori ere kontuan izan behar da, ez dela komeni, osea, etxebizitzaren arazoa konpondu behar dugu beste arazo batzuk sortu gabe,
eta getifikazioa izan daiteke horietako bat. Bueno, hemen ere badugu esperientzia, etxebizitza poligonoak egin zirenean hemen, altza bere garaian edo bidebietako 12 apostoluak, geto batzuk bihurtu ziren zenbait denboran izan ziren, ezta? Karo, eramaten duzu, maila sozioekonomiko beheko jende asko leku berdin batera bizitzera, pues hori da bomba bat, ezta? Bihurtu daiteke. Igual hitz egiten laburtzen ari naiz gehiegi, ez nahi soziologoa, eta karo, bueno, egia esan, gauza interesgarriak ere sortu dira auzo horietan, auzo elkarteak, Otxarkoagako auzo elkartea izan da Euskal Herriko lehena, eta karo, eske ez zeukaten ez urbanizaziorik, ez ekipamendurik, ez garraio publikorik, orduan, izan ditu bere gauza interesgarriak, baina saiatu beharko ginateke ez errepikatzen hori, eta behar bada hobeto sakabanatzen gure hirietan alokairu soziala, hobeto antolatzen, eta abar, baina horretarako adibidez alokairu soziala, erabilera zehatu berezi bat izan beharko litzateke, eta hemen lege honetan ez da hori egiten. Ez da esaten da. Hemendik aurrera, egingo dugu babes publikoko etxen erdia alokairu sozialekoak. Hori lege horretan ez da, baina ez hemengo babes publikokoen erdia, baizik eta Espainiakoen erdia. Espainiako erreserbak askoz txikiagoak dira, eta beraz alokairu sozial askoz gutxiago aterako da. Nik uste arazo bat daukatela Jaurlaritzan, alderdi bat alokairu sozialaren aldekoa da eta bestea oso kontrakoa. Ez dut ez dela beharrezkoa izatea nor den nor. Eta, bueno, batzutan alde batera jotzen dute, beste batera bestera, eta nik uste holaxe dabiltzala, baina Frantzian nik uste baita ere HLM-en, babes publikoko etxen bilaka ere interesgarria dela, baita ere finantzieroki. Nik uste hemen ere zor genezakela, alako funts bat, non egon daiteken diru publikoa, baina baita ere pribatua, alokairu soziala sustatzeko. Hau erreza da esaten, ikusi beharko genuke nola egiten den. Bai, bueno, ni nahi nuna zen adibide bat eman, Tolosan adibidez guain bisesak kudeatutako bi partzelatan berron bat etxe bizitza inbar ditulako, gero alokabidek kudeatuko ditunak, eta nahi beti beldur berdian sortzen zait, ez dakitela, hemendikan guaingo estrategia hoi izan dare, bildurra emate, hemendikan 21 urtea dola fondo buitre bati ezote, osea, guain, babese ofizialeko etxe bizitza asko sortu, hoi dalako diru emango duna, eta gero hoiek saldu, eta da bigarren negozioa. Hoi da nahi politika aldetik mesfidati naukana. Eta bestetik gero bazion beste zea bat, beste partzela baten, hau beste leku baten, inbar dutela intergenerazionala izango da nolako zea bat, de bai, berdin ezan Jurramendi izenako azpiesparru baten, hainbat libre, hainbat VPO, eta halako bloke bat eman die, udalak hartu du karga modun, ezta? Eta hori garatzeko, aldiz, parte hartze prozesun, intergenerazionala zen, 60 urtetik gorakoak edo gutxi gora bera heldu gaudianak eta gaztek. Eta aldiz, gaztek oso parte hartze gutxi eduki dute parte hartze prozesu. Eta orduan ezakit bideratuta dauden bere gaur egungo inestabilidade honetan etxebizitza erostea bideratuta dauden beraiek, edo ez duten egiten sinisten ingo dan, edo zein dan deskonexioi, edo igual udaleti datorrenez mesfidati dauden, edo ez dakit, baino aukera hor dago, eta ez dakit adibidez hori txirik hor da sortu zen usurbilen oso kasi kopia bat iten saiatzen nahi dira. Orduan, eta gero aldiz, berdin, esan duten bisesako horiek izango dira, auzo 10 izeneko auzo historiko baten dala nahiko klase obreroa dola juntzana, guain dala 50 urte, eta horiek behar dira, guain mesfidati daudenak, berreun etxebizitza sozialek ekarriko duen eragina herriai. Orduan, kontraesan pila bat daude, sentido hontan ez da? Bai, elkarbanatzen dute kezka hori, eta pixka oso lotura handia dauka komentatzen ere ginen horrekin, ez? Getifikazioak eta. Bai, egia da, aipatu ezu, beldurra igual privatizatuko ote den etorkizun batean, ez? Uste dut ulertu dizu dela hori, eta egia esan, Jaurlaritza saiatu zen 2011an saltzen 3.000 etxe bizitza, bizesa eta alokabiderenak, fondo bati, oraindik putre funtsak ezagutzen ez genituenean, alako operazio bat egon zen, lizitatu egin zen, asunta da zurrunbilo edo zarata asko sortu zela eta azkenean ezala iritsi hori egitera, bertan bera gelditu zen, eta egia esan orain ere privatizatzen ari dira
derechon superficie azalera eskubidea saltzen denean, eta orain 7. aldiz atera da salmentara, hor privatizatzen ari dira zorua, beste modu batera. Hombre, eroslea da etxean dagoena, baina printzipioz zoru hori publikoa da. Zoru hori 75 urtetan gurea izango zen. Eta nahiago izan dute kaja egin eta saldu, ezta? Orduan nik ere konpartitzen dut, elkarbanatzen dute, kezka hori. Espero dut, erabat publikoak badira horrela mantentzea, ezta? Eta bestea oso arazo handia izan daiteke, egia esan herri batez ere txikietan, mesfidatik ikusten dira alokairu sozialeko sustapenak, ikuspegi pizkata razista, pizkata porofobo, eta zer etorriko den, gure etxen balioa jetxiko den, hori oso serioski hartu behar dugu, eta nik uste tirigintzatik, arkitektok hor baita daukagula zeresan handian nire ustez, ondo antolatzen eta ez eramaten beti alokairu sozialeko etxeak leku okerrenetara, merkeenetara, azpiegiturez betetakoak eta adibidez Donostin egin dutena nire ustez lotxagarria da, babes publikoko etxeekin orokorrean, ekizue, konputatzen direla udalerri osoan eta operazio zentrikoetan 100% libre egiten dira eta gero babes publikokoak eramaten dira esnabidera iaia errenteriara, ezta? Kasu batzutan gutxienez. Nik uste hori tala hain zuzen ere getifikazioa sustatzea. Guazen, gutxienez guk eman behar dugu gure iritzia, politikaria egongo da hemen gainean, erabakiak hartzen, baina esan behar zaio haizu honek dauzka arrisko hauek, ezta? Beste galderarik, Janeko informazioa daukagu gaurkoz. Bale, nahi bazu hemen utziko dugu, ez dakit zerbait amaitzeko esan nahi dezun. Bestela, nahiek liburuzka batzuk utzi ditu hor, badakit bat behintzat liburutegira oparituko diola, beraz norbaitek irakurri nahi badu, liburutegian egongo da, Rakel dakazuta hemen, liburutegiko arduraduna, eta eska dezakezue. Eta orain, prestatu dugu, lehenengo eguna da, baina, ardotxo batzuk eta garagardo batzuk hartzeko, orain hementxe, hasi que jarraitu dezakegu hizketan, ja beste tono batean. Jarri behar da, letreroan, jende gehiago hartzeko. Eskerrik asko, guztiak etortzagatik. Eskerrik asko.